De Alixan be bai, Dotrineta dan erderaz, Deguk erderaz gaune. Guk etxin berba bat betontxe bestuitzen erderaz, Eta baina orduen, euskeraz etxe barruan bakarrik, Kampuen erderaz enbizan. Eta dana egite gendun erderaz. Eta bakarrikan egite gendun etxian, euskeraz amakin, eta kalian debekatu bat zegoen. Kalian debekatu bat zegoen, euskeraz itxeitea. Eta gehi txagundakoan, Claro, egun guzi jarderaz batzatzen gendun izketan, eta txagunda erderaz azte ginen, unien kontua. Egun guzi jarderaz, eta txagunda erderaz azte ginen, izketan, joez, goe aita bakizu zesate zigun. Bera, hemen dik kanpo etxen inportek frantzesez aitze bazatere, baina hemen euskeraz. Ez da zigun, hemen euskeraz da. Kontuetu gabe azte ginen erderaz, eta nahiko izate genuen, izenta, opita, deitz, ujuiti hola nahiko izate genuen, baki, baina nahiko zertako zen. Baina gu kontuetu gabe azte ginen erderaz. I, Jose Martí, gora euskadi kanta biegoa, kanta biegoa, da. Isiliko nari, behitin lehenengo zubira, abergo arrazo behili dauen. Eta ni umia, baina horre dana zela geratzen dira. Behitin lehenengo zubira, abergo arrazo behili dauen. Ba, betik ba, guardazo bilen bilurrez, da betik danen bilurrez. Guaze mendiri mendizko tergazteak, eta horri danok, amak erakuz etxadak, horri kantuok. Hoi, itxan astu kapaina. Bai, horri kantuok Euskadiko zerenak eta etxin erakusten oskuen dugu kanteten gauen. Eta itxa posiko otezan kantuk ikesi duelako. Nik askotan izaten dut. Beste nabe izango da, baina etxetan etxia oso importantia izan da.